¡Jairo! Erdiñateke gaurkoan, eguraldia ikusita, erabakiak hartu duten bakarrak
jarritako. Atzo, hartu bai dute erabaki hori. Baina, baikortasuna, aldarrikatu bakarrik ez, praktikan jartzea dago bihure. Dena ondo joan balitz, gure barrean, bidea moztuta, egiko benuen dantza. Baina, egoera kareskatu da, berkokatu egin behar izan dugu. Baina, ekitaldia burutu egiko dugu. Egoera eta baldintzetara egokitzen jakin behar dugu. Beti, aurrera eginez. Malgutasuna, besteko determinazioarekin noski. Zuek, gaur hemen egonda, hondakinen arazoari irtenbide emateko behar ez badugun laguntza izango dugula bermatuta dagoela erakusten diguzue. Olatuen talkek gigatu ezin duten arkaitza zarete. Helburuak erdiesteko ditugunaren bermea. Guztien artean arazoa erronka eta erronka lorpen bilakatuko ditugu. Ez izan inungo zalantzari. Gauzelua goiben dugu, baina zue gara kompromesu dizila izarete. Gure gara elkartuaren kompromesu dizila. Beraz, arka itezen, ekitaldia irripan eta txalo bero batekin. Ea zu batekin aterriakin. Eta ekitaldia nirazila bateko ohontza honetan zerbait falta dezan, ikuzkoan zehar zer gini hau ezakaz, ea abdua gara inutik dator. Begiratzena, begiratzena deno. Abiatu aurretik, horren daien bertako alkatea, hau da, Gipuzkoako lehenengo zero zabor herriko alkatea, Gorka Egia, olerki bat irakurri zuen. Eta horixe bera, hemen irakurtzeko eskaera egin diogu. Beraz, igo dadila Gorka Egia gurekin, hemen egotera. Animo, Gorka! Hola, Gorka. Gizakia zer da, tximino erotua, jainkoen autetxia, ala hauntzaren gauerdeko ez du da, bere txikitasuna onartzen ez duen, umetzun arrokotu. Bere animaltasuna ukatzen duen, zaborkoen. Bere egiaren absolutismoa, naturaren zaitzaile bakarra izendatzen da berak, naturaren parte izango ez abitzu ez dela. Zaborra sortzen duen animalia bakarra. Animalia arrazio dela. Baina esaibazu, egunean zean zen bat egora. Lurra iraintzen duenak, bere burua iraintzen duen. Espazioan dabil, leku baten bila, dagoeneko bere inobiaren apaintzadeak ez baititu guztokoak. Baliabide naturale, bizkarre manera. Beharrak sortzen ditu etengabe, izatea edukiaren arabera neurtzena iritsi garte. Eta hoben eruke ba onartzen astea naturaren baitan gaudela. Erosotasuna eta indiferentzia lortu baitute gutenak lokarra. Luna iraintzen duenak, bere burua iraintzen du. Dut musika taldearen, hauntzaren, gauerdiko entzuna, arestiko entzuna, nireska. Guztioi. Azken mendeko garapenkeri itxuan eta batzuen aberastasun goze, aseezin eta egoistat,
gure bizilekua den munduan gaur egun inor ukatzen ez dituen kalteak sortu ditu. Hala nola, beroketa globala, natur baliabideen gain ustiapena, kutsadura, zabor pilaketa eta bar. Honen aurrean bi jarrera har ditzakegu. Ezkorra, zertarako hau konpondu beste horrek kaltea eragiten segitzen badu. Hala baikorra, berandu baino lehen, has gaitezen iraunkortasunean oinarritutako mundu bat eraikitzen. Zero zabor mugimenduak beti eutsi dio baikortasunari. Edukiz betetako baikortasunari. Nahi badugu eta alegin hori egiteko prest baldin bagaude, mundua hobera alda dezakegu. Zergatik ez saiatu orduan. Mundumok ekimenarekin iraunkortasun printzipioen baitan eraikiko den munduaren oinarriak gizarteratu eta indarrean jarri nahi ditugu. Ekimen honen bidez, oinarrizko printzipio bat aldarrikatu eta ekintza praktikoak horren arabera gara daitezen eragin nahi dugu. Printzipio hori sinplea bezain garrantzitsua da. Mundua aurreko belaunaldiek jaso zuten aukera berdinekin jasotzeko eskubidea daukagu guztio. Eta eskubide hori bermadadin urreko belaunaldiei mundua jaso dugun aukera berdinekin uzteko bete beharra daukagu. Ondorengo belaunaldiei munduko baliabideen gainean daukaten eskubideen aitortza da aldarrikatzen duguna. Ez gaitezela gure ondorengoen eta gure etorkizunaren kontura utzikerian bizi. Mundumok maiatzaren lauean orendainen Gipuzkoako lehenengo zero zabor herrian hasi zen. Gipuzkoan zehar 30 herri baino gehiagotan burutu ondoren gaur Donostiara iritsi da. Zabor gutxien sortzen duen herrian hasi eta zabor gehien sortzen duen tokirainako ibilbidean egin du ekimenak. Donostia praktika on eta eredugarriak ezinbestean aplikatu behar diren lekua beraz konponbidearen gakoa. Donostiak erronka polita jarri dio bere buruari. 2016 urtean Europako kultur hiriburu izatearena. Kulturak eta jakintzak nekez egiten dute bat utzikeria eta zabarkeriarekin. Donostiari zero zabor norabidean jartzeko gure ekarpena egin nahi diogu gaurko ekitaldiarekin. Gaurko ekitaldia fase baten amaiera besterik ez da. Mundumok ekimenean egindako aldarrikapena zabaltzen segi behar dugu gaurtik aurrera ere. Guztion artean, herritarrak ardatz hartuta, iraunkortasunean oinarrituko den mundua eraikitzeko erronka daukagu. Badakigu posible dela. Zergatik ez saiatu. Globalki pentsatu tokianekin. Gaur hona, munduko hainbat herritan jatorria duten euskaldun batzuk gonbidatu ditugu. Igo daitezela Sab, Barak, Mustafa eta Magret, Maroko eta Kolombiakoak. Hemen Euskal Herrian gurekin bizi direna. Beraiek adierazten dute hoberen euskaldunon eta munduaren arteko lotura.
juntan esateko eskatu diegu. Ea ba! Entrego el mundo que quiero recibir. Artere da, angibat azader bine. Eta noski, Gipuzkoan zehar, bueltaka ibili den mapa, izkutatu ontan ere, Donostiko pieza jartzea falta da. Beraz, igo daitezela Donostiarra beraien pieza jartzera. Eta maiten, bateko, ondakinek kuleak eta egokian, zero zabor eredua den bultzatzaien artean, guretzat, erreferentzia den pertsona bat dugu gaur gure artean. Joan Marc Simón. Gaia, hau da, errosketaren aurkako bilgune globala, eta Zero Waste Europako koordinatzailea. Bera, zurea da izan, Joan Marc, ea, Europa nahi beste zurea da egiten den. Bueno, pues saludos de parte del movimiento global por Zero Waste, por Residuo Cero. Realmente sabemos que nuestro planeta azul no hay fronteras. De la misma forma que los sentimientos no tienen fronteras, los residuos, una bolsa de plástico puede empezar hoy en San Sebastián y acabar dentro de un mes en China. Por eso trabajamos juntos a nivel global, con grupos locales de todo el planeta, pues para trabajar hacia el cero sabor, por Zero Waste. En ese sentido, de la China, de los grupos de Zero Waste, desde la China a Sudáfrica, de Filipinas, Argentina, de Argentina a Estados Unidos, San Francisco a Italia, de Italia a Guipúzcoa, esperemos que dentro de poco también en Donosti, tenemos que impulsar el movimiento de Zero Waste aquí y en todas partes. Porque el ejemplo que está dando ahora mismo Guipúzcoa en el mundo, tenéis que saber que es extraordinario. Yo he podido hablar y oír cómo también se el impacto que tiene experiencias como la de Usurbil, como la de Hernani, en sitios como Bruselas, delante de la Comisión Europea, en Naciones Unidas, en Nueva York, etc. Entonces, el ejemplo que he dado desde aquí de cómo trabajar a nivel local por un cambio global es muy importante. Así que nada más, os animo a continuar a ser el ejemplo y, como dice la frase, pues construyamos el mundo tal como nos gustaría recibirlo. En catalán, construim el món com ens agradaria rebre'l. En inglés, let's build the world as we would like to get it. Gracias. Va, sí, ahí no.